Izbiri hau hemengo pasaerak eta hemen ezautu dituen gauzak, nahiz basarri eta gaintzeko zeak aitortzea o esatea nua. Ni izan du nahiz, altzatarra, bezi guztin, lardi txiki o basarri etxia izan dutako ontan jaiua, urte atzu baitu, eta nahi izen apelliduak dira Feliciano Udakiola Alkiza. Basarrio etxi honen urtiak aitatzeko moku dira. Ila 100 urte ditu. Eta 100 urte hauetan makinat pasia dira hemendik. Eta azkeneko apinepin gu izan du beha, Alkizatarrak. Hemendikan Larraundira, Larraunditik Kastiluna, eta Merkearra, eta Zabaldua zian. Guaitona difuntuen aiten eta sineriek. Eta gero azkena binepen guaitona zana, gehatua zan, be alabakin guama zana, alabakarra, eta horrekin gehatua zan. Gu ondoren sortu ginenak, hemen izan du beha. Eta kontu horiek gola diala, hemen pasatako gauz batzuk eta berritu nahite genituke. Batzuk gehonek esatu ditunak. Barkatu izan, noiz jaiua zea? 31. Esateatik. Ne jaio urtia de, 1931 esatean urtian jaioa naiz. Zeo zer ikusteko motibuat urte atzeu izan ditut. Eta bain, gaur bilarko, nahi genuke hor gehatzia.